Egunero, sukaldian itendan zabor organikoa, hau da, merdura zaldak, arrautzen oskolak, janaria pixka bat ere bai, gehiegi ez, sobratzen dena, eta bar, hori dena jasotzen da egunen zehar, eta astean behin edo bitan ekartzen dugu, kompostaje plantara, eta hemen botatzen dugu. Behin botatakoan, pixka bat nastu egiten dugu, aurretikan botata zegoenarekin, hartu egiten dugu pixka bat. Eta behin betetzen dugunean, hostoak eta txirbila eta pixka lehorra gainetik botata patzeko. Noizian behin egiten duguna da zulo batzuk, pixka bat izia sartzeko eta bere gasak alde egiteko, eta kompostajea egin da daitezen. Eta hori, itxi eta komposta egin arte. Behin komposta egiten denean, hemendik ateratzen da, eta plastiko azpila eramaten dugu, gero behar danean baratzera botatzeko. Eta egunero egiten dena, zaborrei buruz izaten dugu. Mosifikatuta daukagu era honetan, hemen organikoa, gero kompostatzera eramaten duguna, plastikoa, eta aurrikak, latak eta bar, papera, eta zakar normala, ordinarioa. Zakarra hauek edukita, oso zakar gutxi egiten da, eta astean behin edo bitan ateratzen dugu zakarra kanpora. Gainentzean, kompostadorakin eta reziklajeakin nahiko egiten dugu. Dena eskura edukita, organizatu eta otxura hartzea da, oso erresa. Tokia eta bota berean, bestea botatzea, baina ez daka inungo komplikazioak eta inungo zailtasunik. Hori, habito hartzea eta egitea. Hau dena dago gestionatua ikastolarengatik, agenda 21 prozedurangatik, horiek ereneko sartua daude, eta hori, laguntza guztia, eta baina oso errez, oso errez. Ez da ez komplikatua eta ez da inungo kanbioik suposatzen, baizik eta hori, kubo bat edo dik gehiago jartzea.